Gero hor bada galeria bat, galeria hori batzuk hau eraiten dute beste batzuk hura, enetako ez da dudarik. Hen bazen jaureki bat edo jaun bat, familia handi bat, eta hor jartzen ziren. Zeren hori ikusten da, eliza anitzetan, konbazioen lakarran, bada, lakarrako jaureiaren kapera. Eta ni haurek ikusi ditut jaureieko jendia han bezan, beren kaperan, beren xokuan. Kapera egiten zuten, eta hemen leku jauna pasatzen zen, bere familiaekin, eta hori hartzen zen. Gero, baliatu da beste zerbaitetako baliteke. Baina, gisa hortako kaperak, aldare inguruan direnak, lekuko jaunaren, lekuko jauregiaren, eta kaperak dira. Horra beraz hemen, eta predikuteia. Behar bada, sekula baliatu ez dena. Baina, beharrezko bezala ekarria zuen, 16. mendeko kontzilioak. Trentoko kontzilioak galde egiten zuen, eliza guzietan izan zadin predikuteia. Zeren, arrazoina bazen, zeren 16. mendia hona lehenago, erraiteko maneran ez zen predikatzen. Edo biziki guti. Jendia biziki ez jakina zen, ez baitzen evangelioa irakurtzen, latinez irakurtzen zen, ez zuen joseko prentzen, predikuko gizan iten. Ordean, kontzilioa pentsatu du, ez da hola segitzen ahal, behar da, apesak predik egin behar du. Evangelioa esplikatu behar du. Nahiz eta berak latinez irakurtzen duen, hori behar du esplikatu. Eta orduan hortako, kardinale pentsatu dute eliza hundieri. Eta eliza hundietan, abeza urrun baitzen, eta mikroek izbaitzen orduan. Orduan predikuteia hurbiltzen zen jendetarik, jendeen parrien sartzen zen, hemen. Apesek ez zuten horren beharrik, aldaretik eta predikatzen zuten, baina, erreglamendiak alda egiten zuen eta egin zuten. Eta eliza txipi-txipitan ikusten dira, halako predikutegi txipi batzu, eta formalki ezarriak direnak, baina hor dira, erran nahi dute, hitzak, jainkoaren hitzak garantzia handia duela, eta xuxenez apesak behar duela, eta jainkoaren hitza esplikatu eta gauzak behar direla argi ezarri. Horrek eta gauza baliosa da halare predikutegia gauzaren. Beste gauzat ere bazen, eta 16. mende arte, erran nahi betiko konzilio hori, 16. mende erdi-erdian zen, etzen komeniatzen. Biziki guti komeniatzen zen. Eta berriz erreberritu dute, erreklamendu bat biziki zaharra zena, 13. mendekoa zen, jadanik, eta galde egiten zuena, jendek komeniaz ezaten. Jendek ez zuten komeniatzen. Neure ezin higitzen komeniatzeko. Eta orduan galde egiten zuen, beden urtean behin behauzi komeniatu, bazko egunez. Eta hortik atera da, eta manamendua bezala, naiz etzen manamendua, urtean behin bederen behar komeniatu bazkoz. Eta hortako horretuko, bazkoak egin edo bazkoak ez egin. Baina, gaur egun ardura komeniatzen dugu, beraz, erreklamendu horrek ez du gehiago zentzurik. Urtean bizpala baldiz komeniatzen balima dugu, bazkoak egitea ez du jausik gara nahi. Historiek esplikatzen ditu gauza asko. Hori gara nahi.